Abadenoi de Pradilla Chisquetan, eta bueno, hemen gera bazkiden hieroko zozketan. Bueno, gogoratzen dizu bazkitza sistema nola funtzionatzen duen. Urteko 10 euroko ordainketa egiten duzute. Eta bueno, bazkitza sistema horrekin gemerauntzian proiektuari bultzatxo bat ematen dio zute. Eta bueno, horrez gain, egiten dezutena da aukera daukazute gurez montatu ditzazkegun zerbitzaretan bi pizza era izateaz gain. Ba, adibidez, zea iteko aukera. Ez? Hileroko zozketatan urtean zehar parte hartzeko. Gogoratzen dizuet, naiz eta zozketa bat irabazi, urrengo hilean parte hartez dezakezutela, berdin berdin da. Eta, bueno, orain hile honetako zozketari dagokionez, aurreko hilean banatu zen Lords of the Fallen jolasa, eta bueno, bere ordezkoa aukeratu genuen betiko eratik, gogoratzen dizuet Telegrametik egiten dugula, gure Telegram taldetik, telegram.me/gamerautzia idatziz gero, zuen nabigatzia aian, sartzen ziat eta talde horretara. Eta bueno, horre egiten duguna da, inkesta bat egiten dugu, hiru jolas aurkezturik, eta bueno, bazkidek aukeratzen dute urrengo hilerako zein izango den jolas bat, ordezkoa. Eta, bueno, hil honetan aukeratu zuten Battlefield bat izango zela jolasa. Gogoratzen dizue Battlefield bat Battlefield saga gerrako first person shooterra, kasu honetan lehen mundu gerran oinarretua dagona, azken edizioa da, sagakoa. Eta, bueno, berarekin dauden beste bi jolasak The Witness, puzzle jokoa, eta Rocket League autoekin futboleko jolasa dira. Eta, bueno, hiru parte hartzaile egon dira, Alper Xamarri dabiltza bazkideak azken aldian, dirudienez. Azken finean, horre aldera sartu eta klik bat egitea da, eta ja, automatikaki parte hartzen duzu. Eta, behira, hileko jolas bat irazi dezakezu, bastante politian, jolas txarrak ez ditugu eta bat ere jartzen. Eta, ba bueno, hiru hartu dute parte, hiru hauentzat hobeto, ze gutxi izatean probabilitate gehiago, irabazteko. Eta bueno, besterik gabe zozketari ekingo diogu, sorte honena hirurei, eta irabazlea... Hemen dugu da, 31. Bazkidea izan da irabazlea, zorionak. Eta bueno, zurekin kontaktuan jarriko gara, jolasa bidaltzeko. Eta, bueno, urrengo hilean ikusiko gara. Espero zuen gustuko izan dela, eta urrengo hile arte. Ale, agur!